Euskal Hirigune Elkargoko presidente eta Baionako udaletxeko hauzapez jauna, Nafarroako gobernuko bigarren lehendakariorde Andrea, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuorde jauna, Eusko ikaskuntzako lehendakari Andrea, Eusko ikaskuntzako bazkide, euskaltzale, lagun, ordezkariak, edabideak, egunon deneri eta mil esker hainitz gaur Euskararen nazioarteko egunaren 75 urteurrena gogoratzen dugun honetan hemen izaiteagatik. Esker berezia Baionako herriko etxeari eta zehazki haren hauzapez Jean-René Etxegaray jaunari agertutako interes eta babesagatik. 1948ko irailean, Miarritzen antolatutako Eusko ikaskuntzaren 7. kongresuaren baitan, izan zen Eusko ikaskuntzak abenduaren 3 ezarri zuela gure hizkuntzari aitortza egiteko eguna. Alegia, Nafarroako patroia den Francisco Xavier Deunaren egunean, Euskal familiak eta komunitateak zeuden munduko edozein tokitan Euskararen nazioarteko eguna jasotzeko deia parkatu izan zen. Data hura euskaltzaleon egutegietan gordeta geratu zen eta hurrengo urtetik aurrera 1959tik aurrera Eusko ikaskuntzaren proposamena gorputzen joan zen Euskal Herrian ez ezik diasporako komunitateetan ere. Ezin ahaztu bidean Antoine Dabadi Darast, Euskal Jaien bultzatzailea, 19 mendearen bigarren erditik aurrera Euskara lantzea eta estimatzea bultzatu baitzuten, mugen eta ezberdintasun ideologikoen gainetik Euskal Herriaren elementu komun nagusi gisa. Mila bederatziehun berrogeiko hamarkadatik aurrera eta batez ere 30ko hamarkadan ipar eta ego Euskal Herriko hainbat herritan lehenengo Euskal egunak antolatu ziren, kultura eta aisia uztartzen zituzten besta eta ekitaldiekin beti ere hizkuntza izanik komunitate bizia sendotzeko bide eta akuilu. Ahalegin, sakabanatu eta gora beheratasuak izan baziren ere, Eusko ikaskuntzak lortu zuen Euskaldun guztien batasun une sozial eta unibertsala gauzatzea. Noiz eta Euskaldun hainitzek Espainiako gerra zibiligatik eta mundu gerraren ondorioz alde egin behar izan zutenean. Eusko ikaskuntza bera peninsulatik kanpo. Egoera honetan, aldarrikatu zuen Eusko ikaskuntzak 1948ko Miarritzeko kongresuan Euskararen nazioarteko eguna abenduaren 3 izan zedin. Hurrengo hamarkadetan Euskal Etxeetan data horren bueltan antolatzen ziren jaietan parte hartzen zutenen lekukotasunek argi erakusten zuten erbesteko komunitatean erotu zela. Izan ere, abenduaren 3 hizkuntza eta balore batzuen inguruan elkartu eta herrira itzultzeko ametsa elikatzen piztu zuten. Testigantza horietako bat Nestor Basterretxea euskal artista unibertsalak eskaini zigun. Nestorek 1959ko abenduan Buenos Aires laurak bat euskal etxean antolatu zen
lehen edizioan parte hartu zuen. Bazterretxea bera izan zen, gerora 2005an Eusko Ikaskuntzaren Euskararen nazioarteko horren irudia deseinatu zuena ondoko hamarkada luzetan Euskareritik kanpoko erakundeei sari forman banatzen zitzaiena Euskararen divulgazioan zein sormen lanetan nabarmendu izanagatik. Gaurko ekitaldi hau antolatzerakoan gure helburua bikoitza izan da. Alde batetik, 65 urterena ospatzea eta 1958ko adierazpena beritzea gure hizkuntza zorionez, orduan baino egoera oberan dagoen orainaren ikuspegitik. Baina, era berean gaurko jardunak Euskarak egin dituen erronka eta oztopoetan sakontzeko balio izatea nahi dugu. Eta gero eta zabalagoa eta sendagoa izanen den komunitate eskualduna eraikitzeko indarak nola batu asmatzeko. Goiza interesgarria izanen dugulakoan. Mila esker gainitz. Kaixo, egunon. Egunon da, mila esker, alde batetik Eusko Ikaskuntzakoei, 75. Urte hurren honetan euskararen aldarria horrela biztaratzekatik, Baionako udalari, harrera hau egiteagatik, esanguratsua da, ezta? Euskaldunontzat, Baionara etorri eta horrelako egun baten aldarria hemen egitea, iparraldean. Esanahia berezia du, niretzat behintzat. Azken datu soziolinguistikoak eskuartean, iparraldeko egoera azaltzen zaigu behar bada larrien, eta larrialdia zerbait erantzi badakioke, nik uste dut iparraldeari badala. Hala ere, 75 urte hauetan, nik uste dut, euskara bizi berritzen jardun zeraten nahi eta jardun geran hoi, pistak badauzkagula, ez da, atzea begiratuz aurrera nola jokatu behar degun. Badegu, hegoaldekoek, iparraldekoetik zerrikasia, eta badago iparraldean nundik hartu hegoaldeari begira. Berdin erakundeek eta berdin eragileek kalean hainbat eta hainbat elkarte, hemenka hegoaldean baina baita iparraldean ere, oraindik ere sutsu ari direnak. Eta, nik usten dut, bizi berritzez ari geranean, ni iparraldera etortzen naizenero, ikusten ditut, ezta, eraberritzean, eraikinetan adibidez, eta behar bada etxe hau ere izan diteke, horren adibide, eraberritzean badute hegoaldekoei ze erakutsia, ezta, zahar berritze hori nola egiten duten eraikinetan. Eta datu soziolinguistikoak aipatu ditut, eta hemen ere badira printzak, iparraldean ere badira printzak, esaten dutenak adibidez 94% dago, edo normal ikusten du, euskeraz bezain beste frantsesez jendek jakitea. Eta hori horrela baldin bada eta jarrera horren baikorra baldin bada, galtzak betelan ditugu, bai erakundeetatik eta baita eragileen partetik, elkarlanean hizkuntzaren bizi berritzeari heltzeko. Ondare inmaterial horri, askotan ondare materialari ematen diogun goxotasunez aurrera pausoak emateko. Elkarlana aipatu dut, badugu Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta iparraldeak hiruko itun bat elkarlanean lana egiten deguna. Nik uste dut elkarlanak haratago joan behar duela, ze hor proiektu batzuk azaltzen dira, proiektu horiek gauzatzen dira, baina iruditzen zait, elkarlanak herriko agenteekin, elkarteekin, eragileekin,
eman behar ditugula, baldin eta hizkuntza biziberritzearen aldeko apostu egin nahi baldin bada. Alperrik egingo dugu goitik bera laguntza hori eman betik gorako indarrik ez baldin bada. Horan ikusten dut hemen ere, iparraldean ere baditugula, nun eragin aurrera pauso horiek nabarmen ikusi ahal izateko. Bidea luzea da, baina dioten bezala printzak baditugu, printza horiei begiratzea tokatzen zaigulakoan nago, aurrera egin nahi baldin bada. Beraz, Eusko Ikaskuntzari behon deizuela eta mil esker gonbidapenagatik. Goiz oparoa izan dezagula. Euskal Hirigune Elkargoko presidente eta Baionako Zapez, Etxegarai jauna. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu orde, Aldasoro jauna. Ipar Euskal Herriko Eusko Ikaskuntzaren lehendakaria, Mehatz jauna, eta ikaskuntzaren lehendakaria, Urkiz Andrea. Egunon, Baionako herri etxe honetara hurbildu zareten guztioi. Lehenik eta behin, Nafar Gobernuaren izenean, eskerrak eman nahi dizkizuet, bai Eusko Ikaskuntzako ordezkariei, bai agintari eta arduradun publikoi, gaurko egunean Euskararen nazioarteko egunaren 75. urte urrenaren ospakizunen hasiera honetarako gonbidatu luzatu izanagatik. Izan ere, urte urren esangudutsua da Euskal gizartea osatzen dugun guztiontzat. Gertutasun, kohesio eta nortasuna ematen digun hizkuntza aberasgarria ospatzen baitugu. Nafarroko gobernuak Eusko Ikaskuntzarekin eta den jarduarekin konpromiso historikoa du. 1918an Nafarroko Foru Diputazioa Eusko Ikaskuntzaren sortzaileetako bat izan zen, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiekin batera. Egun ere, hainbat gorabehera tarteko, Nafarroko gobernuak jarraitzen dio Eusko Ikaskuntzaren jarduerari laguntzen eta babesten, bi erakundek sinatzen duten lankidetza protokoloaren bidez. Abenduaren 3an Nafarron nortasuna ospatzeko bi efemide nagusia egiten dugu. 1959tik Euskararen eguna, eta 1985tik Nafarroaren eguna. Aurten, Eusko Ikaskuntzak abenduaren 3a Euskararen eguna ospatzeko hautatu zuela 75 urte bete diren honetan efemide hau atzera begiratzeko baliatu nahi du. 7 hamarkada eta erdi hauetan Euskararen egoera arras aldatu da. Gizarte jarduera jaso eta ofizialetik, administraziotik eta eskolatik, bazter eta gutxietsita zegoen hizkuntza izatetik, egungo gizarte modernoaren arlo eta zegin orotarako baliagorria den mintzaira izatera pasada. 75 urte hauetan, gure hainbat herritako plazetan eta familietan adietxeari utzi zion hizkuntza izatetik, egun kontinente guztietatik gure lurraldetara heldu diren herritarrak bertakotzeko eta hemen errotzeko bidea izatera pasada euskara. Baina hamarkadoetan mundua ere aldatu da, eta ezin dugu ahaztu hizkuntzaren iraunkortasunerako baldintzak dinamikoak direla. Orain arte, euskarari eusteko aski izan dena, agian ez da aski izanen hemendik aitzina, globalizazioaren eta digitalizazioaren aroan euskarari iraunaresteko. Erronka herri aurre eginen bat dugu, urrengo 7 hamarkadetan euskara sendo gerarotzeko baldintza bermatzeko lan egin beharra dago. Horretarako Eusko Ikaskuntzak azterlan akademikotik eta eztabaida intelektualetik gure gizarteari ekarpena egiten segituko duela sinetita nago. Horren erakusgarria dugu, gaurko ekitaldiaren egitaragoan jaso den saioa, nola trinkatu eta saretu euskal hiztunen komunitatea izenekoa. Erakunde publikoei dagokienez, 1918an Eusko Ikaskuntza sortzeko egin genuen bezala, orain ere elkarrekin jarduteko asmoa adierazten dugu. Izan ere, euskararen sustapenean dugun eginkizunak elkarlanean eritzera eraman gaitu, eta 2017an euskara sustatzeko lankidetza protokoloa, hiruko ituna, sinatu dugu Eusko Jaurlaritza Euskararen erakunde publikoak eta Nafarroako gobernuak,
Euskararen aldeko proiektua mugaz gaindi elkarrekin jorratzeko. Gaur ere, Euskararen egunaren ospakizunaren bildu gara Euskarari atxikimendua eta babesa adierazteko. Nire eskerrona Eusko ikaskuntzari orain 75 urte Euskararen balio aldarrikatzeko eta defendatzeko izan zuen ekimenagatik eta gaur ere Euskararen, Euskal kulturaren eta Euskal gizartearen alde egiten duen etengabeko jardueragatik. Urte askoz horrela jarrait dezala. Mila esker guzti. Madame la Présidente de Eusko Ikaskuntza. Eusko Ikaskuntzako lehendakari hori Anderea, Ana Orkiza, Nafarroko lehendakari ordea, Ana Olio, Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea, Euskaraz ardoatzen dena, Iparraldeko Eusko Ikaskuntzako lehendakaria, Claude Meatzat, Eusko Ikaskuntzako ordezkariak, hautetsi jaun handiak, lagunak. Biziki biztanena, nire inguruan diren lankideekin batera, eta erriko kontseiluko kideak, biziki poz handiz hemen hartzen ditut, hemengo saloi handian, erriko txeko saloi handian, egun horretan eta ospakizun horretan parte hartzen duten jendea jarrera eskaintzea biziki harro gira eta horatuak gira hortaz. Euskara bidegurutze batean den une honetan eta batez ere iparraldean. Urtebetetze hau biziki momentu egokian heldu da, hainbat evidentzia horretarazteko. Evidentzia batzuk ez direnak hala ere bortxaz. Iparralderak eta Frantziako iparralderat joeten garen ahala eta Paris nahi dut hemen aipatu. Dugu urte orain, eraiki dugula mugaren alde honetan, instituzio guziekin eta gizarte zibilarekin, batez ere, hizkuntz politika bat. Neurrikoa, aipatzen alginukena Euskararen alde. Lan hau, erran dezakegu, fruituak ekarri ditu. Hemen egiturak eta irakaskuntza eskaintza bat, erakusten digu, behaz berriz pizten dela hizkuntza belaunaldi gazten artean. Eta hainbat urteetako beherakadaren ondotik, Euskaldunen kopurua pixka bat egonkortu da, 50.000 solaskideen artean. Hala ere, bilakaera demografikoa ezagutzen duguna gaur egun, hemen ipar Euskal edo ego Euskal Herrian biziki lurralde erakarriak gara, eta lurralde eta hemen naturala negatiboa da, eta migratoriak da bakarra, eramaiten gaituena, bilakaera demografiko baikorra eramaiten gaituena. Beraz hori dena erraiteko, eta ez da gauza berria. Soiten badugu demografia arreta handiz, eta kezka bat horrek ekartzen dauku eta soziologoek beren ikerketen arabera, Euskararen erabilerari buruzko ikerketetan erraiten digute, oartzen ari girela, hemen Euskaldunen tasa beheraka doala, eta gure lurraldean berean, beraz Euskararen desagerpenaren arriskuan girela. Naiz eta
erakasten nahi dela, eta hemen egitura guzietan. Gaur egun bat dugu, larrialdi klimatikoa den bezala, mundu honetan, bat dugu hemen Euskal Herrian hizkuntz larrialdi bat. Horregatik, behar ditugu gure indarrak bikoiztu eta biztanleria berri horien hartzeko. Ez diegu leporatzen zailtasun horren diatorrean izaitea. Ez baitzaio hori leporatu behar. Diende horretariko batzuk erabakitzen baitute Euskara ikastea. Eta hauen aurrak ikastoetan edo saila elebituren maiten baitituzte. Horiek ez dira gauza marginalak, baizik eta kantifikatzen direnak gauza garrantzitsuak bezala. Ez giten trompa, hemen gauzak aztertzeko momentuan. Hemen badakigu eta frogatzat nahi dugu, kanpotik etortzen direnak eta Euskara ez dakitenak eta Euskal Herrian sortu ez direnek badakite hemen badela integrazio bektore garrantzitsua dela Euskara. Zergatik orduan bada gure Errepublikako presidenteak zergatik nola posible da Frantses Akademiaren aretoan, hori da baita leku aski isila, orduarte ez da deus garrantzizurik han oiokatzen nola posible izan da erabakitzea lehendakariaren hauan, erraitea tokiko hizkuntzak direla, nazio banaketa faktoreak direla. Hori da, gauza absurdoa da, posible da erraitea, eta nik erraiten dut hemen, naiz eta batzuak erraiten badute, ni urbil naizen, naiz eta ni urbil naizen lehendakariaren mugimendu politikotik, eta hori egia da, hori absurdoa da, hor hemengo hizkuntzek. Ez dute bat ere mehatxatzen, behaz, Errepublikaren batasuna. Nola posible da, konstituzioaren 75 marratxo bat hizkunt legearen, berak erraiten dikutenak tokiko hizkuntzak direla Frantziako ondare. Nola posible du ere, berak beti nola baita dio merdurarik inglesez mintzatu berdurarik, nola hazten aldu, ere frantsesa, ere hizkuntza minotarioa dela Europaren mailan, eta baita nazioarte mailan. Eta urrunda orain nun nahi joan eta Euskara, frantsesa mitzatzen alginola, behaz hori bukatu da, behaz hori integratu behar dela. Eta Euskara defenentzia eto gaskoina, hemen ere, bainari dagokionez, hori da frantsesa definitzea. Gure hizkuntzak definitzea da. Frantsesa ere hizkuntza minoritarioa baita. Aukera, errementen digu horrek, horretazteko, indar handiarekin, eleaniztasuna, aberastasuna dela. Aspaldikoa da, demora anon erreten zen, Euskara irakastea aur gazte bati, horrek arriskutan ezartzen zuela frantsesa ikastea. Eta ni belaunaldi hartako naiz. Eta ni seigarrenean sartu naizarik, errandidate, utzi frantsesa Euskara mitzatzea, geografia eta zientziak ikasen behar dituzu. Hori bukatua da. Soziolinguistak hor dira, erraiteko Euskara aski goiz eta gazteik ikasiz, horrek malgutasun berezia maiten digula beste hizkuntza batzuk ikasteko. Hemen egan behar dugu, Frantzia oraindik da herri bakarra Turkiarekin, hizkuntza gutituen ituna, Europako ituna, zenbatu ez duena. Adibide, konstituzionalak behar dira, erraiten diguten ez, bai, egia da.
Hori ega da, behaz, konstituzioa berrikusi behar baita, behaz hori urte guztiez iragartzen digutena, ez da sekoan etortzen, behan horren reforma egun hortan, behaz itun hori, izen parazi behar diogu frantziari. Behaz, erten dugu, dukun desafioa garrantzitsua dela. Ikusten dugu, baina berriz lortzen alko dugu, denen artean lan eginen dugun momentutik, denek estatuak, biztana, deus ez maitugu egin estatu hori gabe, behaz lujalde kolektitateak, biztanena, lujalde gabe, deus ez da egiten, eta gehin hartan ahazten dute usu. Jendarte zibila ere, gehien bat berak, beti ukan baitu begirada zorrotz bat goera hornetaz. Hemen ezin zen orain gereago Euskara aipatu, hemen Euskal jendartearen kontzientzia hori ez bazilitz iratzari egun batez, gure hizkuntzak sortzeko eta bereziki Euskara, behaz jendarte zibila, eta biztana elkarteetako eragileak, horiek baitira bitartekari nagusiak, behaz hemen baliatzen naiz Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroko gobernuko godrezkarien presentziaz, erakusteko, behar dugula indartu gure elkarlana eta kolektiboki lan egin behar dugula eta esku hartu behar dugula gauzak lortu ahal izateko. Eta guk instituzioa, gure Euskal instituziorako iparaldekoa, hemen gaztea da. Oraindik gaztea da ben 7 urte ditu. Eta gaur egun lan kidetza handiagoa eraman behar dugu, elkarren artean, instituzioen artean, pisu demografikoak ez badira berdinak hala ere, guk biziki argit dugu, hori, ben Euskal Herria osotasun bat da, eta zitzagun ahantz, iparaldeko 350.000 biztanleak, elgarren artean ahantzinazten alko dugu gai hau. Badakit, haintzinamendu garrantzitsuak, ala honora, bake prozesua Euskal Herrian, ez dena lortzen ahal izaiten ahalko, ez bagina gu hemen hasi alde honetan. Ego aldean ez gira beti lagunduak izan, eta guk biziki argi dugu, urrats hau, bakearen urratsa Euskal Herrian, junt beharrezkoa zela. Beraz, bakotsak besten beharra badugu, eta pentsa dut, segitzen alko dugula, elkarlanen aritzen balintza horietan. Bukatzeko, nahi bizik bihotzez eskertu eskokontza, ekimen eder hori ermanik, mireskarrondi bat Anari eta Claude, engaiamendu hori erakutsirik, eta buru belagi, eramaiten zuen borroka horretaz, eta Euskara gure ondare bat komuna dugu, 75 urte, Euskaren egun hori eman onderen, lehenik Biarritzen izan zen. Eta behaz, segizagun hori ospatzen, horren gure ardura, eta altxor baliogabea da, behaz. Gure lugaldearen batasuna egiten du. Aldi berean, aukera bat, ardura bat da, guratzeko biziaretzen jarraituko dugu. Il esker zuri, la langue basque fédère notre territoire. Euskarak gure lugaldea batzen du, gure aukera da eta gure ardura da ere. Biziarazi behar dugu. Euskararen nazioarteko egunaren 75. urterreuneko adierazpena. Elkartzen gaituena, Baionan 2024ko azaroaren 26an. Euskara, Euskal lurraldetako tokiko eta berezko hizkuntza da. Euskal herritarrek belaunaldiz belaunaldi jaso
eta eman dutena, etxetik plazara. Bidean, hala ere, euskara esparru publikotik debekatzeko arau eta erabakiak aspaldikoak dira Estatu Espainiarrean eta baita Frantziarrean ere. Euskara baztertua eta debekatua izan da, jazarria eta errespetu gabe tratatua. Eta horrek ezinbestean euskararen atzeraldia ekarri du. 1876 urtean, Euskal Herriko biztanleen 47% gai zen euskaraz hitz egiteko. Gaur, 30%. Estatu Espainiarrean, 1937ko maiatzaren 29an, agintari frankistek euskarak bizi izan duen jazarpen garai gogorrenetariko bati hasiera eman zioten. Gerra osteko lehen urteetan, eskolan euskaraz egiten zuten umei zigor gogorrak jartzen zizkieten, eta kalean euskaraz hitz egiten zutenei isunak. Horre guztiak, kasu askotan, transmisioaren etetea eta etxe barneko euskararen erabilera zeharo murriztea ekarri zuen. Hitz bitan esan da, beldurra eta lotsa euskaraz mintzatzeko eta euskaldun agertzeko. Euskararekiko atxikimendua ahulduta zegoen 20. mendearen erdialdean, baina ez guztiz galduta. Gerra zibila bukatu eta hamarkada batera, euskarak bizi zuen egoerari aurre egingo zion urrats garrantzitsu bat eman genuen. Eusko ikaskuntzak 1948an Biarritzen antolatu zuen 7. kongresuan, euskararen nazioarteko eguna aldarrikatu zuen. Euskararen unibertsaltasuna munduari ezagutzera emateko. Aldarrikapenean jasotzen da, abenduaren 3 izanen zela euskararen nazioarteko eguna, Xabier Deunaren egunean hain zuzen. Eta 49an ospatu zen lehenbizikoz euskararen nazioarteko eguna. Hitzez hitz, hau aldarrikatu zen ordungo adierazpenean. Euskara eginen da ez bakarrik eskualerriko hiri, herri eta herrisketan, baina ere eskualerritik kanpo, hurbil edo urrun, euskaldun multzoak aurkitzen diren bazter guzietan. Aldarrikapenaren xedeak 3 izan ziren. Lehenbizikoa, beren mintzairaren amodioa piztea euskaldunen bihotzetan, berek mintza dezaten eta beren aurreri helaraz. Bigarrena, egun horren ohoretan, euskararen edatzeko eta goraipatzeko bilkura zerbait muntatzea, hitzaldi, agerkari edo kantari, pertsulari, eleketari, eta hirugarrenik, eske bat egitea, euskaldun bakotxak eman dezan unen bertzeko bat, eskuararen laguntzeko diru puxka bat bildadin, aurren liburuak eta eskual ikasbideak agertarazteko. Euskaraz eta euskararen alde egiteko eguna izendatu zen abenduaren 3, euskaldun gisa autoafirmatzeko. Euskaraz aritzen zen komunitate bat bazela ezagutzera emateko. Eta euskara maite zutenei, euskararen biziberritzaren alde lan egiteko eskatzeko. 75 urte pasatu dira aldarrikapen hartatik. Urte hauetan guztietan, euskaraz dakitenen kopurua handitzen joan da. Eta euskarak esparru berriak irabazi ditu. Besteak beste, hezkuntza sisteman, esparru publikoan edota arlo sozioekonomikoan. Bide luzea eta malkartsua izan da, baina baita emankorra ere. 75 urte hauetan ikasi dugu euskarak herritarron arteko saretze lana egiten duela. Partekatzen dugun hizkuntzak muga geopolitikoak dituela ezabatzen eta herritarrok gaituela biltzen
hurbilekoak eta urrunekoak. Hizkuntzak duela gure herri izaera dimentsio unibertsalez janzten. Ikasi dugu baita ere, euskal gizartearen nortasun ikurra dela euskera, herriaren berezko izanaren berezitasun behinena, euskaldun oro ukitzen eta zipristintzen gaituena. Euskaldun guztiok biltzen gaituen aritza da euskera. Ez gaude 1949an, hobeto gaude. Baina 49ko izpiritu hura baliokoa da gaur egun ere. Euskara biziberritzeko nahi eta behar hark bizirik darrai gaur ere. Horregatik, 75 urte ondoren, ozen diogu, harro gaudela gure hizkuntzaz eta harro egin dugun bideaz. Kontziente gara aldi berean edo hala ere, urrats esanguratsuak eman behar ditugula gure hizkuntzaren benetako normalizazioa lortzeko. Hori horrela, etorkizunean ere euskerak plazan, kalean eta munduan dagokion lekua izan dezan, zera nahi dugu. Bat, euskeraren eguna izan dadin, euskal herritarren ospakizunerako eguna. Bi, euskararen egunak ager dezan, euskaldun izateko eta euskaraz bizitzeko nahia. Hiru, euskara izan dadin, gure gizartearen kohesiorako elementua. Eta lau, euskara izan dadin, komunitate honen parte izango diren kide berri guztien harrera hizkuntza. Eta helburu horiek guztiak lortzeko, pauso erabakigarriak eman behar direla aldarrikatzen dugu. Lehenbizi, euskal hizkuntza komunitatea trinkotzeko eta saretzeko jauzi berria behar da. Bigarrenik, globalizazioak, digitalizazioak eta errealitate soziodemografiko berriek dakartzaten erronkei aurre egiteko, erakunde publiko, pribatuen eta herritarren arteko elkarlan aktiboa sustatu eta indartu behar da. Hirugarrenik, euskal lurralde guztietan, euskaraz hitz egiteko eta euskaraz bizitzeko aukerak suspertu eta bermatu behar dira. Eta laugarrenik, etorkizunean, funtzio guztiak euskaraz betetzeko aukera emango duen berdintasunezko gizarte bat eraiki nahi baldin bada, euskarari arnasa emango dioten politika sendoak behar dira. Duela 75 urte bezala, eusko ikaskuntzan gaur ere badakigu, munduko euskaldun guztiek entzunen dutela gure deia, eta guztiek zerbait egin nahi izango dutela gure mintzairaren alde, gurekin batera. Eraiki ditzagun bada, hau guztia lortzeko bide berriak, eta egin dezagun bidea elkarrekin. Izan ere, lehen, orain eta gero, elkartzen gaituena gara. Eskerrik asko.